Gipuzkoako metalgintza! Ez dugu etxiko! Ez dugu etxiko! Gaur, bigarrengo egunez, Goierriko eta Gipuzkoako metalgintzako langileok kalera irten gea. Siglen gainetik, langileria elkartu eta hemen bildu gara gure eskubideen aldarrikapena eta defentsa aurrera eramateko. Gaur ere, adegiri, ozen esan diogu metalgintzako langileok gure hitzarmenaren alde borroka egiteko prest gaudela. Eta gogor borrokatuko dugula gure hitzarmenaren defentsan. Horregatik, gaur hemen metalgintzako langileak bildu gara. Enpresako hitzarmena eduki edo ez, hitzarmen probintzialak duen garrantzia ulertzen dugulako. Eta badakigulako gure esku dagoela Rajoy inposatutako erreformei aurrea egitea. Dei egiten dizuegu gaur hemen zaudetenoi eta oroa Goierriko metalgintzako langileria guztiari gure hitzarmenaren defentsan